Zaninazio eguneko ospakizunak direla eta Jose Luis Bilbao Bizkaiko ahaldun nagusiak karrera ofiziala egin die Bizkaiko gizartaren ordezkariei urtero bezala. Bere hitzaldian ahaldun nagusiak esan du garai latzak bizi ditugula eta krisialditik ateratzeko beharrezkoa dela publikoaren eta pribatuaren arteko aliantza. Erantzunkizunez kudeatu behar da azpimarratu du Jose Luis Bilbaok, Bizkaiko Foru Aldundiak orain arte egin izan duen moduan, politika publikoa ezagutzan, teknologian, berrikuntzan, elkartasunean, benetako ekonomian eta ondo egindako lanean oinarrituta. Gara izaiak eta gogorrak datorzkigu, baina aurrera egingo dugu, nabarmendu du Bilbaok, erronkak hauek dira. Ekonomia, autogobernua eta ongizatea. Ahaldun nagusiak adierazi du halaber, Bizkaia eta bere ahalmenean sinesten duela, eta ziur dagoela egoera honetatik ateratzeko gai garela. Horretarako beti izan ditugu balioak erabili beharko ditugu, lana, nekea, ahalegina, aurreztea eta elkartasuna. Amaitzeko, Jose Luis Bilbao Bizkaiko ahaldun nagusiak esperantzaren eta etorkizunaren aldeko hitzarmena eskatu du.